Lagunok, gabon, ongi altzarete, gu anitzeleri ekiteko prest dagoeneko. Gaurko gonbidatua ez pentsa edozein denik. Pixu handiko gonbidatua, Aimar Irigoyen arria-sotzailea. Arria-sotzaile ikaragarria eta mutil jatorra eta naturala. Eta bigarren zatian berriz politika jarriko dugu auzitan. Bueno, politika bera baino gehiago, gain gainean dugun hauteskunde kanpaina. Gain gainean ez aldaba ja aspalditxo hasia. Zentzurik baldute gaur egun hauteskunde kanpainek. Boto gutxiren norabidea aldatzen baldin badute, zertarako horren beste diru xautu. Kanpaina etortzen da eta jendea trajes jazten den geha, korbata erabiltzen dugu. Sistema demokratiko batian beharrezkoak direla, bestela ezingo genituzke konparatu. Fijatzen bazara, kameren atzetik ez dago inor. Gezurrezko kanpainak dira. Hainbeste diru gastatzie kanpaina bat egiteko ez. Askotan balio dute, behin botu emango dizun jendea bea indartzeko eta autoestima igotzeko, ez? Arkaikoa dala, pues, akaso igual, bai. Eta hori guztia aski ez balitz, datorren igandean Bilboko Bizkaia pilotaleku handi eta dotorean izango den binakako finalerako, Olaizola bigarna eta Begino eta Xala eta Beroitz bikoteen artean izango den final handi horretarako, kantxako 2 sarrera ditugu. SMS bidez parte har dezakezue, baina baita Facebooken gure orrialdearen edo Twitterren bitartez ere. Aukerak asko dira eta norbaitentzat izango dira gure gaurko 2 sarrerak. Ez aukera hori galdu. Berehala hasiko da, minutu terdi barru, anitzele, orantxe arte. Jaun Andreok, gabon dizuela! Zer gisa? Arria maite du. Arrizko herri honek, Euskal Herri honek. Eta gaur egungo arria-sotzailerik bikainena etorriko zaigu. Lurra zeruraino altxatzen saiatzen direnen leinukoa dugu. Gure azken erraldoietako bat, menturaz. Pixuzkoa da, bai horixe, gure gaurko gonbidatua. Anitzelen dugu, Aimar Irigoyen! Gabon, Aimar! Keri lasai. Bueno, gabon eta ongi etorri. Ondo algara? Ustez bai. Ustez bai. Bueno, jaun Andreok, guri etxionetako Euskal Irrati Telebistako Euskara arduradunek eta esaten digute ez omen dela oso egokia ika aritzea eta, baina iruditzen zaida Aimar iketanik zuka minuturik ez genukera iraungo. Ez zate iruditzen. Beraz, natural hasi beharko diago. Hala berdi. Bueno, Aimar, badakik igandean binakako eskupilota finala dela, Bilbon, Abel Barriola geztik jokatuko, askok pena hartu ditek, aukere hartuko guen? Bai, ala txapelketa guztiola eman da penaek. Bueno, ala eta guztiz ere final bikaina geratu du, Xala eta Beroitzek ere bikote handia osatzen ditek, Aimarrek eta Beginok ere zer esanik ez. Balduk favoritorik final horretarako? Bueno, nik favoritorik danak, ingo jalan ona ez, da danak iki esperoi, baina, bueno, nire toka ibai. Pentsatzen beti danik, zentzeot alado kariño bat. Pentsatzen nian, Aimarren alde egingo zuela. Bueno, zuek badakizue, gure aukera hori hortxe duzuela, finalerako sarrera denak bida batean saldu zituzten, baina zuek baduzue azken aukera bat, kantxako
Bi sarrera ditugu, 140 euro balio duten horietakoak, ez dira merkeak ez, baina bi baditugu zuentzat. Esakuzue ze bikotek irabaziko duen zuen ustez final hori. Xala Beroitzek ala Aimar Olaizola Beginok. Erantzuna Facebooken bitartez bialdezakezue, Twitterren bidez ere bai, edo SMS bidez ere bai. SMS bidez ani idatzi behar duzue, ani utsunea utzi, eta gero zuen ustez irabazle izango den bikotearen izena. Eta bidali 2503. Bueno, eta orain zentra gaitezen gure gaurko gonbidatuan. Bueno, Aimar, beste erronka bat onartu berri duk. Eta iruditzen zaidak lan handi xamarrak hartu dituela. Zelairen marka ontzeko 5 minutuko 3 txandatan 10 arroako zilindroa 124 aldiz jaso beharra izango duke. Eta kontuak atera itiat eta minutuko ia 9 jaso aldi. Zote dira lan handi xamarrak orain hartu dituanak? Bai, lan handu dituk ez. Lehen hori hainbeste urtien zauzatizok marka hori, marka bezala konsiderauta zauzatizok, eta bueno, lan handu dituk, baina bueno, gure ekipuen bidez da, launtzaileen bidez, pixka saiatuko gaituk, eta ber, lanak eta debere gondoin da txugun atitzien gauza. Bueno, seinalea zerbait edatik botaduk, irabazteko, ontzeko kapaza izela pentsatzen dualako. Bueno, egia esan mendik iztiu proba asko inez, astebeteko kontu izan daik, behar larun bat batien botazen desapioa, guk urrungo larun bat egun berginen, ez ginen harrik bilatzen, proba iteko ere, juteako, eta bueno, ja eguna gainean uan, lehenko astazkenean proba bat inin pixkat, eta bueno, ez, oain oso esateko mintzat, ez diu proba orokorekin. Bueno, harria ere falta orduan. Bai, harria falta, bai. Lehen goan erabilitzen duten hori baino, 4 zentimetro altuagoa behar. Ez, ni lehen goan plazan ibiluna baino, entrenamentuan ibilteko bai. Guentela denba gutxi inten marka baino, ia dek 14 zentimetro altuo. Alde handia. Alde handia, bai. Bueno, 12.000 euro jokatzen dituzue, bakik zer dion esaerak, jokoa ez da errenta, kapoia erreta, baina hainbat jendek herrikirola ez digulertzen apusturik gabe. Bai, bueno, egizan tokau jiu, ez, kasuk, behotut jaue, momentu honien ikustea eta azken batien inguruko launan bidez da alia utjaiz, ez. Zenbaitek ez dik asko behar izaten berotzeko ere? Oiralaik. Bueno, hasieran esan dut, harri eta herri arrotasuna edo harrika da. Aimar, harria jasotzen aria izenean, aparteko gauzarik sentitzen duk, Iñaki Perurenak esate baterako oso hausnarketa sakonak egiten ditik, bere zera horri buruz, sentimentuei buruz, eta harria jasotzen aria izenean, harria jasotzen ariaiz, indar kontu baduk, edo hor bazagok beste simbologia bat, edo nola bizidukik hori? Askotan ezina, holako, zeratan ez, markatan, baina, bueno, bai, hori dek txiki-txikitatik oitu gortase, eta zer esan, minik itxean aigean bitartean, igual ez berezik edo zer sentitzen ez, baina itxe ezpaek ja faltan botatzen gauza da, ja. Faltan botatzen eta... Gainera, sehaskatik bizi izan duk hori? Bai, esan bai. 4 urtekin aurreneko zibizuen inda, hortikan 4 urterekin lehen bizikoa? Bai. 4 urtekin bai. Bueno, elkarrezketa hau ez diat dakian moduan ez diat, ni bakarrik egingo, beste hirukote bat izango diat ondoan, eta hauetako batik hurbil xamarrekoa du gainera, 300 keixetara, etzagok, hainbeste tarterik. Hau esak dira gure gaurko hitz jasotzaileak. Nerea Rodriguez, Iban Arozena eta Agurnean Asagazki. Gabon, Nerea. Gabon. Iban. Haupa, Javier. Haupa, Agurne. Bueno, Nerea, zurea da lehen haupa da. Gabon, Aimar. Berdin. Beno, ez da arraroa zu telebistan ikustea, izan ere gazte-gaztetatik ikusi zaitugu telebistan, prentxan, eta beti oso umoretsu, irribarretsu, naturala, jatorra, zukala deskribatuko altzen nuke zeure burua? Bueno, ni uste baietz ez, danantzatzaila da, baina orokorki gol bai ez. Beti pozik. Hala gintzea. Aizu, kirolari guztiek, kirolari profesional guztiek edo gehienek behintzat, halako konfidantzazko pertsona bat izaten dute beti bere alboan. Kontxilloak emateko edo pepito grillo baten antzera. Zure kasuan, nor da pertsona hori eta zertan laguntzen dizu?
Bueno, momentu honetan, oain arte atxa izan dut oain dela 5 urte arte atxa, eta momentu honetan, Tellerie Luis dakat aldamenean, zer gauzeta launtzu ditena, eta falta handi sumatzena ez. Eta zertan laguntzen dizu? Kontseiluak ematen? Bai. Aldamenean baldin bada askoz lasaio goten naiz, bai era uste baita besturiotan jazten mene, aldamenean baldin bada asko lasaio goten naiz. Bai, konseguk ematen da bere konfiantza besente emate bai. Iban, ire errazildarra, Aimar baino zaharxiagoa, betidanik ezagutzen duk, bota ba. Bueno, ez baino lehen esan nahiko neki, Aimar dela, harrikasotzaile bikaina izatetik aparte, edozein kiroletara erraz amoldaltzen den mutila. Naiz izan litxekeek bai palaz, bai korrika, bai aizkoran, eta abar luze bat. Gainentzean muslari aparta, eta eiztari amorratua. Zukaldean ere ez omen dela atzea geratzen enteratu nauk. Gero, baizki honek, garai bateko historio batzuk, eta mutiko-tatikan ere, baserri lanetan oso garaiz hasitakoa dek. Oroitzen nauk, egun batean bera eta bere lagun bat, goizetik mendiko basoa garbitzea joan zianeko egunura. Ze pasatzen ba? Goiz guztia basoa garbitzen pasa ziaten, eta lanak bukatu zituztenean, konturatu joan, garbitutako basoak etziela beraienak. Egi alda hori. Egi alda. Beti izan, eskusa hola, Xavier. Bakarren bat gustora izango guen. Gusto hola, pasago mai. Inguruko baserretarak, sortea. Pozik, egongo zien. Hor mugarriak eta ezpaitira beti oso... Bintzat intenzioa jarri zuten. Oso ongi pinkatuta egoten. Bueno, historio xelebrea. Eta, Ibanek ire kontu xelebre asko jakingo dik, Bertago eta. Argi bili. Agurne. Bueno, Aimar, argi geratu deso trebiesa dela, ez bakarrik arrizde jasotzen, Ibanek esan dagoela, inbeste arlotan, baina gureko neuke jakinia txikitan zuk, etzien zer esaten zen duen gureko zeunkela izen handitan. Arri jasotzailie, ja klaruk izen du txikitatik? Hoi uste baietz. Hori ja, esan txikitatik, ja... Eta, bueno, guk Iñaki Peruren handi ikusi dugu zela, arrizde jasotzen hasi zala, baina gero bai Goenkalen ikusi dugu, beste kate batzutan bai abesten. Zukolako eskaintzarik edo jasoko bazeunke, hausartuko zeinak eitzen olakorik? Bueno, denboa luzegu ez baldima bai. Geuze lan puntual Motxeku baldima bai, baina ez nire buru abesten da... Daktore lanetan? Ez dakit. Ez dut inoiz pentsatu begia esan. Bueno, abesten inoiz ikusi izan hau, Bai. Egu berrietako zera hortan eta... Kasu puntual ba, Xavier. Ez ere bat eitzen honor igual. Doktore asko egantzita. Bueno, itzegiguk aitona zenaz, Ramon Jauregi beraio ura ere arraia sotzailea, gainera arraia sotzaile bitxia. Bai, egala de bai. Ze berezitasun zuen? Bai, atzeti bueltan asotzinaarek. Apustu eta dana jokatu zizkin, da arria atzeti bueltan. Era berezi batea eta harri berezia, Atzetik bueltan, behira, horrela, alegia. Bai, oide. Hori, zuzenean ikusi gabe, esplikatu aliteke nola? Zaila da hori esplikatzia ez. Eu saiatu alaiz. Bueno, eur bat eta ban iskin. Eurrezko, lehen txikitan esan bezala eurrezko harri bat. Baninez. Eurrezko harri bat. Bai. Bai, molde bat baninez, pixka saiatzeko eta ikasteko, baina odek oso zaila. Denbora asko pasagardik garreina azpien eta oso agila izan bat gaina. Gero gorputzez ere oso agila, oso malgua beharko dik. Oso agila berdik. Aitonako paritu zizun lehen harria, ezta? Egurra. Egurrezko harria. Egurrezko harria, bai, hori da. Horrendiko etxean neukiko duzu, ezta? Bai, etxean ezkapen dikan. Hortxe zaudete, Hortxe dago. Aitona hilobak. Bai. Eta hori alda lehenbiziko zera egurrezko harri ura, aitonako paritutako? Lehenbizikitako bat hori, bai. Beste argazki batzuk ikusiko ditugu orain beste bi, eta hauek hori baino askoz ere berriagoak dira. Aurtengo martxoaren 27koak ikusitzazue. Azpeitiko zezen plazan, bi Afrikar horiek Mariano Aroren marka utzi zuten, Aimarrek beste marka bat ondu zuen, eta gero Aixa altxa zituen, nola ezpa. Eta Afrikarrek ere erakutsi nahi izan zuten indar puska bat badutela, eta bien artean altxa zuten Aimar. Pisuan nola ote zineten?
Eu bakarrik, igual haiek biak batera baino gehiago. Hoi, seguru. Bestela behio argazki ondo. Denbora askoan ez zieten eutxiko ala. Ez. Arrotu, justu, lurretik. Bai. Bueno, Aimar Irigoien txiki-txikitan hasi zen, beraz, esan dugun moduan harria jasotzen, etxean bertan, baina etxeko ez gain, Aimar txikiak bazuen beste mito bat, beste eredu bat. Bainak Iperurren ikusten eta nire gustatu egin eta nire egin itzana. Bueno, mutiko eskor batek nire irudi hori gogoan edukitzea politia ere bada, ez? Eta Aimarrek etxean ere bazituen, beratxoan harri jarrotzailea zuen, berak harri jarrotzailea batek behar dituen doaiat ditu, lan eokia da, zein harri oso goxo jarrotzen du, indar asko du, indar bizia du, lan luzeako prestatzeko eta sufrimentu hortarako ere kapaz dela erakutsi du, umea zela harria hundie jarrotzen hasi izan, harrigarrie bada ere 16 urtekin jaso zituen bera jasotako harririk handienak, gero beste bidea hartu du, oraindik nahiko gazte da, nortak izerre egingo dituen. Bueno, nik nire filosofia izan da harri jarrotzen nabilela, harria jarrotzeaz gozatu eta daukadan guzia eman. Eta Aimarrek hori egiten baldin badu, zaletuok ere gozatu egingo dugu bere lanakin. Eta horretxegatik, zorionak eta suerte izan zara. Bueno, txikitako eredua, ez da Iñaki Perurena, hori duen ispilu. Hoxe, hitz egin dugu orduan. Orduan puri-purien zegoena, errekorrak ontzen zituena, harri handiekin mintzate kontrariorik etzuena. Eta bestekin da harri guztietan moldatzena. Aimar, Ibanek esan duen moduan, txapeldunik aragarria zara. Baina mundu hori ezagutzen ez duen jendearentzat, garrantzitsuena harririk astunena jasotzea da. Errekorra Mieltxo Saralegik du, 329 kilokin. Zuk marka handiak badituzu, baina harri handietarako gorputzik ez duzu. Pena ematen dizu hori. Bueno, pena egia esan, azken batean zerta jartzen da ez gorputza. Ugarri handitako bideo utzi gendun, pixkat aspergarria zelako ez. Urte guztia esaten bateako pasa berzu, urtakotxe prestatzen, eta exhibizio batea jun, eta ezin dezu gaur egun Euskal Herrin dauden harri jasotzaileekin lehiatu ez. Oain bajutegea eta igual bi alkarren kontra, eta pixkat txandakatu edo gehiago disfrutatzu ez. Eta jokatzen jozu 4 edo 5 txapelketa, harri handi edo kiloka jungo ezkeo jokatzeik ez da honak ez. Eta beste mundu asko zirikikoa da. Baina, ze gorputza beharko zenuke harrien dietarako? Ez dut oso ondo lortzen. Bueno, gorputza alde bat pixkat altu zegoa ez. Gorputza kilotan sartzeko, kilo batzu sartzeko gorputzai, porque ni oain beteta eta 115 kilo ez. Eta hortik gora ja alperrikako kilo izango litzake. Orduan, gorputza pixkat altua balitz, eta beste 15 kilo sartu ezkeo gorputza 130. Bestela, Mieltxo eta behitu beste egizta, Inesio ere, hainbeste handiko baitona, eta... Besoen luzerak ere izango du, hor zer ikusi ez? Ba, eta Inesio zeo tripai gabe, eta ja igual letzik zemak kilo hongo, baina 130 kilo igual hongo, ez da tripai gabe. Beste bai? Ba, Inesio, altu de, egun ez, bat, 83 horren urtzeik ez. Eta pixkat, ondo betezkeo, ja kilotanek gora gutezea, karga handiek kontraiteko ez. Bueno, Aimar, orain, haurtzarora bueltatuz barriro, zuk 4 urtegaz ja 15 kiloko harri jaso zendun. Eta gero, 5 urtegaz, gure zendun beste marka bat egin, baina zeura dine dala eta ez dotzuen itxi marka horiten, zer gertatu zan hor? Bueno, orduan federazio uste sartu tarteko ez, edo medikun bat, nien ez oso ondo gogoratzen egia esan. Txarra zala, umiantzako edo azten, zerbait, txarra zala eta etzieten utzi parte hartzen ez, edo marka egiten. Pena izan zen, marka politia itxeko aukera gendun, eta enitzala nahikoa ziko eta deportoi debekatu inezieten ez. Eta ze urtetik aurrera ja izan dozu ja normaltasunez aritu? Berdin segituet ez, nik nire karrera, harri karrera berdin segituet, nahiz eta batzun ahotan ibili berdin segituet, eta nik uste guaina zitan hona baino gehiago azti elperriala.
Ja, berandu da, azteko ez da. Bueno, hor federazioak, Gipuzkoako federazioak jarritako oztopoak izan zituen nahi, ezta? Bai, baina oso gogoratzen nik gaztien inun orduan da ez nauk ondo gogoratzen. Nik gogoan dudanez, Gipuzkoakoaren bitartez ezintzelako beste herrialderen bateko federazioarekin edo etzineten aritu? Esan nauk, bai zerbait jolauan. Esente, kamika desente izan jo mitzat. Bueno, haurtzaroan, ama oso gainean izan zuen gure gaurko gonbidatuak. Nola bizi izan ote zuen Maria Jesusek semearen afizio hain goiztiarrura? Txiki-txikitatik goatzen naiz, enkargu gitea eta jute ginenen, da beti ohitura zeukala gauz astuna heltzeko, ez dakit. Eta basarrine beti gauz. Eta atxonak esaten zigun askotan, ume honek indar berezi dauken adinako, baina guk ez giondun kontutan hartzen. Gustatzen zai jende arten sartzea, eta txikitan igual entzuten ditun aurrean emakumeak eta, nola leike, adin hortan gauz oikiten utzi ez, eta ni pensatzen, hauek ez dakiten ni ama naizela, ni dena entzuten, eta, bueno, isilik gelditzen itzen, baina ikusten nun erresitzen zuela, orduan enun sufritzen. Ba, oain reto geho eta hundiagoa dia, geho eta zailagok, eta oain bai, oain presioa eta sufrimento hundie da. Baina, bueno, itxean geldituta baino nahiago dut, nere ama ere, adinekoa da, baina beak ere esaten du, ni ikustea joan berdina, eta bere 80 urtekin gurekin joaten da. Eskolan 0. Beak esateu, oaindikan ere esateu, bere urte itxarrenak eta gogorrenak izan direla eskolan egondanak. Baina bestela oso, zesango izut oso atrebitua, oso eozin gauzetako gizon txiki ba bezala zan. Oso zea da, heldua, dauken adinako, responsable eta heldua, beti danik. Ba, bere biziotako bat esango nuke, erropa erostea eta erropa estrenatzea. Berdin da, markakoa izan edo merkadilokoa izan. Askok esaten diate, lantokin edo kalean da. Ze emate diozu mutil horri? Horrek txuleta asko jango ditu eta, keba, oso ekibokatu da jendea. Inor baino dieta normalago irutzen du. Beraz, zuen etxean ez alaizi gehien jaten duena? Zezan goit. Ez behintzatola nabarmen gehiago eta. Ez, eno asko jatetena, egizan berba, sarri. Sarri. Bueno, inmedikuek hori esaten ditek, egin behar dela, gutxi eta sarri. Hor ikusi guzure ama da, emondo sensazioa toreruen amak baino gehiago sufriten dagoela zugaz, arriz de jasotzen zabizenien, Uste gutxina sufritzela ari jasotzen izenien. Hortik aparte. Eta erropa kontuen, zer oso koketu eta zara, gustatzen jatxondo zaztien. Bueno, gustau izatez. Eta bardin jatxu, merkadilloko erropa zein Dolce Gabbana tori. Berri izan ezkeo eta garbi honezkeo. Hori da, importanti ez da. Bai. Aizu, Aimar, ama komentatu du etxean gutxi jaten duzula, baina ez dakite dieta berezirik jarraitzen duzun, ez dakit adibidez, kaineko erronkarako prestatzeko, agian dieta bereziren bat egingo duzu. Bueno, berezia saiatzen ez garbi jaten eta bestela nahiko lan itxetia eta pixkat gorputza jaliketan lan gutxi naiteko, garbi jaten ez. Berezia ez dut egiten. Danetik jate pixkat eta... Aimar, ama hor egonda eta hor dago beti zure ondoan, baina badakigu zeuk esana dalako atxazana ezinbesteko bide lagun izan dezula, bai seme moduan, eta baita kirolari moduan noskiera. Bai, nik atxakin hor du asko pasait, azken batian lanetik eta ere atxakin nion, eskola utzitaren lanan atxakin jaurten nion, da nire atxa bat bezala baino gehiago igual laun hon bat, eta nik kuadrilako egozinik kontago horretik igual atxak kontatzen txon. Kontatu behar nekana, igual kuadrilako laun hon nahi ez, normala bezala, etxean esan horretik, baina nik igual atxaile nozaten txon. Hoi polita da. Baina dozen gai eriburuz? Bai. Neskatan zabizen inbe haitzen eta? Enitzen emiltzen. Lehen amak Maria Jesusek esan du, eskolan 0, eta orain baino askoz gazteagoa zela, sorginen laratzera etorri zen behin edo gehiagotan, eta galdetu genion, neskatan zer? Eta horixe esan zigun, 0! Iban. Badaukat nik, Aimar, pasarte txiki bat zuen atxazanak kontatu ziguna. Zuen atxazana igeltxoro izanik etxe askota iristen zan da. Ez zaita sekula aztuko. Normalen zuen atxak ez dik izan du inolako joeraik bere seme alabak jotzeko. Baina
aspaldin, hiru bat urte itula, kontatu zigun nola bera lanean izan, eta ire asmoik onenarekin behi laguntzeko asmoz, borra hartu eta nahi gabe buruan jo menuan. Eta zuen atiazanak zentzuna galtzeraino. Eta orduan txe, zentzuna berreskuratu zuenean, bi ipurdiko epelak orduan txe eman omen zizkian. Bai. Zuan... Zentzuna galtzeraino, eh? Bai. Ez berriketako kolpea ere, eh? Kolpea hundi puntu txarra izangoan. Hiru urte egin nintxon kolpea hundik imango, baina bai, gortzen hau borra ez, guan intxorra txikitzeko lehengo mazo euruzkoitako batekin joni, bai. Oroitza izan dut, Oroitu kontatu duta, bai, ipurri baino hiru urte baino izango izkin, Bueno, Aimar Irigoien, Arriasotzen munduko, herrikirol munduko aurre miragarria. Hala deitu izan diote, bai bertako eta bai kanpoko edabideek ere. Begira. El ganador al premio Pura Dinamita es Aimar Irigoyen, de 7 años, de Guipúzcoa, por ese levantamiento de piedra que acabáis de ver. Isabel, coge un trofeo. Cógelo. Así. Ahí, Paul, quédate aquí, que esto lo tengo que coreografiar yo. Y ahora, beso. No, primero el premio se lo tienes que dar. Y ahora el beso. 2. Eso. Venga. Y la vuelta breve y todo nos da. ¡Sí, señor! Txaloka gehiago nekatu nintzen, arrea jasotzen baino. Bueno, lehen, esan diguk, Aimar, eskolarako ez zuela afizio handirik, sufritu ere hainbeste? Bai, asko, nik eskolan, bai, ez te juste egun batien guztuago nahi zen igen. Eskursioan bat ezpazan. Eskola ez etzatek inoiz guztago ikasti ez, eta ez nina jola lan nien haitutala nahi honein, ez nio inoiz guztago duten ez. Ez gaizki atenditze ginoelako, baina eizerako azterketak egin behar direnean, edo kotxerako karneta atera behartzenean, eta haietan? Haietan bai? Guztago tokin aldapa izta, Xabier. Bueno, euk etzekiat, ze oroitzapen izango duan garai hartako maisuaz, baina bera oroitzen du gitaz, eta gainera ez dakik ze arro dagoen. Alde batetikan mutiko nahiko muitua, inkieto samarra, beti geldik egonezin batean zebilena, baina zan beti oso mutil jatorra izan da, zintzoa, esanekoa, beti. Eta, bueno, bere indarra txikitatikan, nola batxe, eakutsi duna, ez da? Anedota bezala, beti soinketako saioa eta prestatzen gendunen, beti behazan, bere aurkizu ediarra bea bakarrik, irakasle launtzai gabe, eta batetik bestea muitu behartzuna, ez da? Eta ez zuen egiten arrotasun puntu batikan, baizik eta, naturalki, ez da? Indarra zeukan, hartzezun, jasotzezun, ematezun, eta, eta mutiko oso alaia. Parrasko egite gendun alkarrekin, esan nahi, eta, gauza kontatzeko prest, eta, oso rekuerdo onak dauzkat. Bea eta, bere inguruko artista kuadrilla guzti horietaz. Igual arropuntuan ere partetik handa, baina behar balimada Euskal Herriin bea firmatutako aurreneko autografoan eone gordeta daukat. Beti bezain jator jarraitu zala. Hoxe, oso jatorra izan da beti, eta horrela jarraitu zala, marka lortzen edo lortu gabe. Hori behar bada bigarren mailako izan. Irakasliek esan dau, beratakola zure aurreneko autografo. Zuk autografo asko sinatzen dozuz? Bai, batzuk bai. Orduen igual, klub de fans eta da neukiko zuzta? Ez dut uste. Zutakizula ez? Hemen errezila alkuarria baukagut, eta Facebooken edo fankluben bat egin beharko duzu, Gizon eskasako egiten zaizki, Sabes, que lehen prokupeta geratu nahi, lehen esaten zagoen eskatan ez hauela hitzen, gazti hauten. Oin eingo zuzta? Piskat. Piskat bai, Oin ez da egiten. Egin da. Egin da, bale. Iban? Zenbat, piper egin otedek eskolatikan zelatu nengo zela egitara eizea juteko, Aimar. Aldien gehienak. Garai bateko
Errezilgo apaizak hemen egongo balitzere, ark ere zerbait esango likiba. Gazte gaztetatik akolito lanetan ibitako, haiz? Bai, Bai, hasieran igandero, jute duan. Orduan, 5 euroko ordaintzaria izaten baizan. Mezetan? Bai, mezetan. Gero bapatean igandetan jutea jutzi egin Gero hileitetara bakarrik jute duan. Orduan, 20 euro izaten baizan gaintzaria. Ara? Bueno, mutil praktikoa. Biehi aprotxan, berdi? Ondo. Aimar, hortaz aparte, makiber baino abilagoa zara, omentzara, lan batzuetarako. Adibidez, makila baten puntan txikle bat jartzeko eta txamponak hartzeko adibidez? Ona. Bai? Osona? Ona. Konta iguzu. Aspaldiko, bai. Bai, orduan zesuma biltzeinan, kalian, area eta honea, eta beti diru faltan ez, goxo gehozteko, eta 5 euroko azkar gastatzen. Eta baian, erriti berexo ermita bat. San Antonio. San Antonio, ez, gora xokutzen. Kutzen. Kusten, jendia diru botatzezula, eta guri eman be horra botatzeko, eta hango kuadrilla, irulau launo baginan, da ez gina ailatzen, ateaz pitiketzen pasatzen, irulau laun jarreatzien txiklian mastikatzen, pekatu izango da, baina txiklian mastikatzen jarriatzien, makilan puntan pehau, eta arrantzun bezala, diru atatzen duen, goxo gozteko. Bueno, orain, Aimar, ispilu baten aurrean jarriko dugu, eta ea eure burua ikusten edo ezagutzen duan bertan. Ama, Aimar hiri hoien naiz, harria zutzailea. Hiel zerua. Horrea. Horik eta Aimar, horik eta. Bega Aimar, bega, ikaudek eta. Hori da, bega bulta bat, bega beste bat, bega. Berreundo eta bat, berreundo eta bi, kapitua, bega. Ungo ara izan aldez niatzen, Igarri jasatzen du. Bueno, ikusten duan dena bizkarrera, ikusten denez. Aldana. Abilak ditu galoiek, Bai, ona jo. Bueno, Aimar, ire kirol ibilbidean, egun garrantzitsu asko zeudek, baina baduk bat, behar bada, etzekiat, beste baino garrantzi gehiago duen, baina bere biziko garrantzia izan zuen abintzat bai. 2008 urtean, Tolosako zezen plazan, lehen biziko apustua, izeta bigarrenaren kontra. Apustu historikoa, biok lan ikaragarria egin zenutelako, azkenera arte pare-parean joan zinetelako, gaztearen lehen biziko apustua, zaharraren azkena, egun gogoan garria, ez da? Bai, oso egun oiztio azten ez. Hori ditu egun batzuk, ia urte erdi bat edo prestatzen pasatzekena, egun urtako azken batean urdu erdiko saio bat diteko ez, eta hori iztio azten. Lehenbiziko apustuak badik zerbait berezia, beste ikusmin bat sortzen dik, dirua tartean, kuadrillakoak eta ire ingurukoak eta ere ire alde dirua jokatuta, ez altzien presioak gaina hartu edo gorputzik lotu? Bueno, ez, nik gauza bat eman oso garbi, eta esan lehen esan duen bezala 5 hilabete prestatzen etxien indako lanoi plazan ikia ez. Nire helburu oiuan, etxien indako lana plazan inezko, ez zauke jaik ez. Gehioan gutxio izan, lan hori seiki egon helburua, eta presioa beti matek ezka ez. Hainbeste jende ikustek eta aurretik eta betik aldezkata ez. Baina, bueno, nire etxien iteko lan hori nire helburua, eta henin gauza gehiotan asko gehiago pentsau. Bueno, apustu batean lortutakoari aurkariaren mailak ematen ziok handitasuna, eta kasu hortan hitz eta bigarrenari irabazi izanak eman zian, ez da? Bai, eta bigarrena ikusik ze karrera eman duen ez, eta ze marka dauzkan, baina nire aurreneko apustuan, jendiak duda ondizkan ez, berpatuko nintzen, eta, bueno, nik uste hortik etorri zala olako ospia ez. Eta jendeak susmo hori, ez onta gintzen behar bezala prestatuko, hau alproja marrajo hau prestatuko, ote da? Izango, ote du sakrifizio almen hori? Alagoen. Bueno, geroztik magina bat hau isildu dituk? Bai, asko isildu dituk.
Baina euk ere aldaketa hundi xamarra eman du. Bai, nik txuriti beltzak aldaketa eman ez, eta eman berrean itxekan. Olako kompromiso bat hartuta, eta ire bueltan dabizkiken beste 6, 7, 8 lagun olako plan batien sartuta gero ezin dugu txein ez. Pena izango ke norbere falloz, olako kale bat iti ez. Bueno, berezkoa beti izan duk, baina goi mailako kirolari behar bada ordutik. Bai, kirolari, azken batien goi mailako kirolari hoi juzgatzea ez, lan handia, maratoi baten antzeko zeadek ez, lan handia dek, eta hoi pasa ezkeo, nik uste kirolari juzgatu lehikela ez. Bueno, horretan, bide zail horretan nork lagundu dio, eta nork ezagutzen du Aimar beste inor baino hobeto behar bada maila horretan, entrenatzaileak. Bueno, nik aurrena ez nun ezautzen beha, baizikan bere maitzak eta egunkaritan daletzen itun, baina ezautu nunean berez eta probak egin nitunean kontuatu nintzen kirolari dela elite, baina alterofiliantzako izango zen fenomeno bat. Eta beste kiroletan ere, bai, gizon plaza da, jendea asko donian aziten da, bulla balimadore gehiago, osea, hortan oso ona da. Jendeak behakin konektatu iten du, behare alakoa da, eta orduan, juten dan tokia, naiz eta esibizio bat izan, beti jende ez tope hoten da. Berak helburu bat hartzen dunean, helburu serioa, oso disiplinatu da. Abizatu jate lotu dutela apustua, kainan 19ako, bere eskutan dago netzako, berak beste apustun bezala prestatzen jartze balima da, pensatzen dut ingo dula. Ez da erresa, kinazioan ja nik nire numeroak itxena hasi naizela, eta orduan izein berdula, neana etorri eta hasi lanian. Hor ikusi zaitugu eta alterofilian olimpiko izateko modukoa zinen, Aimar. Ez alduzu inoiz pentsatu hortik jo izan bazenu? Bueno, nik hartutako bidiekin izago dinungo guztua nago ez. Egia esan, pentsatu bai, ikusita beste guai baino irtera hobia igual longo zala ez. Baina, bueno, dakaun lanak inguztua hau eta horri zeitu erreio ez. Eta ikusi dugun entrenatzailea oso gogorra omen dala. Bai, gogorra. Entrenatzailea ala behar du, gogorra. Entrenatzailea gogorra behar du. Ni beti ezala esan nintzen duet eta entrenatzailea behar du haintzeuna. Emaitzakonak dira. Bai, oida. Azken batian oida. Balieuna. Eta Aimar, kirola hau ez da purreta arriskutsu ez? Hainoiz ez tozu eukin ardurerik igual olako jasoaldi baten edolan bizkarran aberiran bat eitzi edolan? Bueno, egia esan nik aberik utxinan ebizitzan kirol ontatik eukitut ez. Momentuz bintzat gainuntzeko gehienetan hartu kolpenatu beste, baina ontan ez da dinoz pentsatu. Zu adibidez gimnasioa eta zuten zara? Gimnasioan ordu asko egiten duzu? Bueno, pare huelta guaina zinez hastian, berriz. Hastian 200 eta nola sartzen gimnasioa bai. Egin bat pesak eta horrelakoa. Bai, pesak, gana pesak. Ikusten ari garen irudi horiek pixkat beldurgarriak dira, ezta? Pertsona batzuek pentsatzen dute agian gehiegi dala zuen kirola. Ez alduzu olako bazakite preokupaziorik norbaitek debekatzea proposatzea? Bazakit boxeoa eta zetzenekin gertatu den antzera? Ez dut zenik. Azken batian zure burui zorren matezun eur bada ez, eta ez dut zenik inor sartze gorrea. Bueno, nik harri jasotzen mundua, baina askoz ere hurbilagotik ezagutzen diat pilotarena, eta pilotarien artean oso erasokorrak izan diren aurrelarietan eta asko ikusten ditiat gerrietatik zisko eginak. Erremontisten artean ere bai, eta harri jasotzaileek zen olako zahartzaroa izaten dute alde hortatik. Nik egia esan, belaunak pixkat izurratzuk ez, egia esan bai izeta, bai ostolatzara bai usteik, saralegi, peruna, hoi pixkat belaunetatikan izurratako zehazebek ez. Baina, bueno, nik ez dituzte gainuntzian pertsona normal bat ire ematezezioak ez, minak eta izurra horitzek. Bestela, gerrietatik eta ez dukik arazorik izan edo? Belaunetatik sentitu nino, 15 bat urten nitxula edo, belaunetatik kejatzen nintzen,
Eta orduan bai, orduan Eskobarrek ustet, infiltrazio entziela oso nuen infiltrazioa behalagun bakoitzian, behatzi indizio sartuzkan. Eta orduan nuen pixkat azten hainitzan epoka eta muskulatura gehiagik landu gabe nekalako ez. Orduan tendoiak eta doble indarretxe ziren, da ja muskulatura eta pixka landu deunian, ez dit inolako arazo inoiz. Funtzionatu altzian oso noak? Bai, arrezke honi izti belonte izte sentitu. Bueno, ederki. Aimar eta Jokoa apustuak herri kiroletan ezinbestekoak direla iruditzen zaik? Bueno, ezinbestekoak zesan nik ez, aparteko xarma bat sortzeik ez apustuak, aparteko puntu bat badik. Hemen Euskal Herrian nik uste betidan ikan ezautu ala hori ez, apustu joko asuntoi, eta guain ja gutxitu indek, eta guain aparteko puntu sortzeik horrek. Lehen ikusi dugun apustu hartan, Izeta eta Bion arteko hartan, hemen diagu aurretik nola biltzen zareten eta nola negoziatzen dituzuen apustuaren baldintzak, zeharri, zenbat diru alde bakoitzetik, eta Tolosarako egintzen duten apustu handi hartan, ikusleen artean izan zuen Marta Dominguez, orain susmopean dagoen atleta. Ez alduk sekula sentitu zuen mundua ere neurri batean susmopean dagoenik edo jende askok pentsatzen duenik hemen denak ibiliko dituk hartuta, zerbait hartuta. Bueno, nik ez diolago inoiz pentsabet, gure mundu azken batean da oso mundu txikia dek eta diruik ia esateatako muitzestan mundua dek ez. Eta nik uste diru gutxi muitzen mundutan ez tola olako zaikan, susmoikan. Nerea? Bai, orain dela gutxi ikusi dugu eta gertatu da astelenean bertan Iñaki Perurena eta aita semeak egon direla erakustaldi bat egiten eta kanpoko turistarentzat, Errusiarrentzat hain zuzen ere, Lasturren. Orain modan jarri dela ematen du eta zuk nola ikusten dituzu horrelakoak? Begira, horre ikusten ari gara. Bueno, modan horiek gutxi ikustea gauza bat izango ez, da nik uste joela. Bai, herri kirolak nola baite jenderi erakusteko. Tradizioa da azken batean, eta nik uste guarea juntakoan hango ezautuko inuke bezala, behaik hemengo guztu ezautu dioela. Gustora hartuko zenuke parte horrelako batean? Bai, oso guztua. Egin izan aldu garralakorik? Bueno, hemen ingurun igual ez kanpoa eta ibilizan hauk, Suizan da ibilizan hauk, harri jasotzen, Ameriketan ebai, eta politia da. Eta nola hartzen du jendeak? Oso guztua harritu jetuk ez. Nik uste harritu bakarrik ez, zate duela, ez gaela ondo ez. Gaur egun dien daen grua ginola ibiltzia, baina dana zekeu zauz eta... Aimar, harri jasotzetik bakarrik ezin da bizi. Ze, zu, igeltzero lanetan, zabiz bebai, konbajin egiten duzuz biek, eta jente asko pentsa aldau, harri jasotzetik bakarrik aldala bizi eta gainera ondo, baina ez da holan, ez da. Ez, zaila da. Harri prestakutza bakarrik handakazu gastu handia, eta ematituen premio eta diru laguntza txikia nola duen, ez da gukazu hortik ezaitik. Aimarrek bi lan dituela esan dezakegu, bata lan eta afizio dena aldi berean, eta harria sotzea, eta bestea berriz, igeltsero lana, bai lana da, baina hori ere gustuko duen zeregina. Baina lana beti lan izaten da, eta lana bakarrik egiterik ez dago. Aisialdia ere, denbora pasa ere behar izaten du gizonak. Zerrote du gustuko Aimarrek, eta nork emango digu horri buruz pistaren bat? Bastante otxana esango nuken idala, baina euskortzean nien adibidez, beria bakarrik ikusteuna. Baina bestela eman erresa da, oso eman erresa da. Goxua. Bueno, berez, behatan izgiako harrilakoak, baina igual juerga ofestateatzen ganen da, beti batea bukatze dugu. Gehien emintza batea bukatze dugu. Bai, gero behar oso dantzaria eta oso zea da, ikustezu igual fandango bat harinari matiten, eta etzenuk esango dakango horputzakin, baina harina izan berdunikan. Bai, eta oso movimentu azkarrekoa eta zea da. Eta azkenen, eskerritxik eguetan bakizu, ez dara gazte asko eta azkenen dana batea bukatze dugu, bai. Aholku askatu ez beti ni bialtzen nago askotan. Ekarri berdiazu galtzak faltatxuto, ez dakiz faltaet, eta hola erosketak ite eta junberdu nian gehienetan nekin jutea, porque amak
beti beria tiratzeio, aman guztota tiratzeio. Eta orduan, nik betire, ez dakizatik izango, gaztegua eta kalian gaztegio ikusteitzeu blako, ez dakizatik izango baino, bai. Oso presumidua da. Sekretaria, faktura kontuk eta hola nik emateizkiot, bai. Fakturak eta aurre kontuk eta holako zea gehienak, bai. Bai. Bat ema berdu, beak launtzeko, eta, nik uste, gure atxona batek ikusi izan balu nolako harri jasotzaileatea dan, behare harri jasotzailea izan da mundu hortan ibilita eta ikusita zen marka egiten nahi dan, dana tapatzen nahi dela, nik uste orgulloso egon bertzula, eta gure atxake bai. Gure atxake bai, beti beha ibiltzezun hortxe aldamenean laguntzen da, eta nik uste teongo litzakela oso, lehen hori ala zeon, baina arrezki oin ditut markak eta ikusita, nik uste baietz, orgulloso egon goiala, dauden leguti daudela. Arrebaren hitzak iztun egokia, eta gero hor ikusi duzuen mutikozkor hori berriz, hori ere etxe berekoa da. Hau, unai. Anaia gazteagoa. Nerea. Bai, Aimar, zu motorra maite duzu, 4x4ak, eta eiza noski. Errezien baldago eiza gustatzen etzaion gizonen bat? Bai, badaude. Leku danetan bezala badaude. Gutxi baino badaude. Beira, Imarri. Beira, Imarri. Zeu. Orain ulertzen duzu lehen esan duen hori, ezta? Okerri txikiena garraia sotzen egiten dituela. Horrela ibiltzen ikasteko hartuko zituen epelak, seguru asko. Kartaiokoa ere oso gustuko du gure gonbidatuak. Eta badakizue musean beste batzuen artean norekin aritzen den, norri izaten duen askotan bikotekide, ondorengo ilustre hau. Kaixo, Aimar, Gabon. Unuzko lekua ezautuko guan, inoizu baino hemen izan naiz, afaltzen, eta baita geu musean ere, eta musean behintzat horretzu pronaz ezkau. Zugaldean, beha moldatzen baino beste batzu egintzen hobea da, eta musean ona da. Lagunan ez du txarra, baina beha oso ona da. Dantzan erabilia da, pandera ondo jotzen du eta bertzutan, bati bat orduz txikitan oso ondo egiten du. Mutiko alaia da, sazio horrekin alaia danak esaten dira eta Aimar hortzan berezia da. Eta plazan berriz ez orain baizik, hasi berri hartan ere oso plazak izuna zen, eta orain esperientziarekin zezanik ez. Eta inoiz urduri dagonean ere kanpo arestu adierazten. Baizik, beretzak horretzen du. Eta badakik, urrungo afaria errezilen tokatzen dela, eta jendea hortzak zorrozuta dola, hiri hori esko horiek noiz jango. Horrein batzeki hau, azkeneko apustu dola eta ez dela, bete pare baten zaio marko gola baino, zein gopeango juk. Agur bat, hemen elkartzean guztion izenean, eta kontu zibili Euskitz eta konpainiarekin. Aimar, kontuz konpainiarekin ibili, ez Euskitzerekin. Bertxotan ere bai? Ez dira esmatzen. Ez, Gai berezi berdik. Saiatu bai. Ez. Aimar, betxan, gauzetxu bat. Euskaldun petu zara, eitzen duzu zen guzti guztietik, Euskal kultureko dana relazioa eta gran musean jokatu, zukaldatzen ondo zabez, trikitilari zara errejasotzaile. Zu imagineten zara ontxe Londresen edo Madrilen bizitzen, eta itxita hau dana, zeure eiza, Ez naiz imaginatzen. Eta lan kontu gaitzik junbiarko bazinakara, igeltzero moduen kriston lanan eskainita. Ez da ginen zerta behartu lehiken, ez? Zailen golitzaitelega, seguru. Zotiz ez antzan eitzen bertan, ikusten zara? Ez dut imaginatzen. Trikitia, aipatu duk, trikitia gustuko duk, arreba trikitilaria, euk pandero jotzen omendakik. Eta beste kantu hau, orain entzungo dugun hau, zer da? Ze kantu dau, bolada batean errezilen besterik ez omentzela entzuten eta ze, esan beharko digupa, ze kantu den hau? Amaika hemen padreiakoak eta parrezai ditu. Bai, hoi gezautu eta... Erraziko amaika gazte dugu, bai, puntagana. Amaika? Bai. Eus! Amaika gazte dugu, puntagana, agostu batien, no?
bakaziota eta hango kantu modan antzen kantu guen. Hauna egare ginen. Aimar Puntakanan, kantu horrekin kirol gutxi edo asko. Gutxi. Kirol gutxi intzen duten. Etza onda egon. Zerrai. Eta dantza pixkat ere ingo zenuten. Be, asko ez, hanetzan harina egiten. Aizu, eta esan didate, orain errezien gutxi zabiltzala. Kanpuan zabiltzala gehiago. Norke atera zaitu gandik? Inok ez, nahi jo naiz. Zure kontu. Nahi jo naiz. Bueno, itxasaldera alde egin du. Udara eta bat oztita. Ondo. Iban? Aimar, nesken kontuak atera ditugula. Bazeki hau, ire neskalagunak betianik oso maite izan dula herrikirol mundu hau. Nola ikusten dek neskentzat herrikirol mundu honetara pauso egiteko bide hori? Niztik ezki ikusten, ez? Etorkizunik ikusten diok? Bai, beste maila batien igual behar bada, baina etorkizuna noski bai ez. Orain adibidez bazauzkau, Idoia Etxeberria, miren dukiola. Orduan, etorkizuna ikusten diok. Bai, etorkizuna bai. Bueno, Aimar txapeldun handia da, txapeldun ikarragarria da, baina honek ere apustu denak ez ditu irabazi. Erreziliko beste mutil latz baten kontra galdutako bat, badu. Aimar, akoratzalaiz. Errezilean laun artean jogo genuen apustu gehi. Aizkoan, harri hozen da korrika. Gu ez duen irazi, Ba, da, beste motivazio, Mateo ez, horrek. Harri irazi ja, bai. Bazkari harrain genuen, da egun pasai harrain, da ondo pasai genuen, laun artean. Beti izan naiz, mutiko eskor fuertia, da hortzare zer baginda ze problema ibiltzei jon. Kontatu, izan hor, aneotak ze ukitu genik, anak horretzara ez oi lumen. Pixat, hola, makurtzen hasi, gimnasio egiteko egiten hasi, da galtzak atzien hemen rat, puskau da nola atzagatzen gertan izan. Hoi, esplikatu za pixkat. Da, baita, zer ere, Sanfermin eta Honda, zema galtzak bere eosi berri zen itxun. Eta beste baina horretzala ez, nola unien txuri urdina, nahan xira eta jantzi behar, karkor txikibitan ibiltzeko, da lotu ezin da kremaileak, eta dana puska izkon, kasku ere sartu ezin da bilitzen, hoi txuko meri bai. Ono, ego jok. Ze, txuri urdinen kasko txiki xamarrak edo? Neurri getzegoan. Eta galtzekin ze arazo daukak? Oain ez Oialumen, parrat. Sanferminetara joan eta galtzapare bapaino gehiago erosi beharra. Aietzi, 3-4 zemat puskaunu joan. Zer ba? Italiago ibilatzen. Ez tozunien jantzita aurrea, baina etzin balio. Barkatu. Esan behar dik, mutil honek izugarrizko gimnasia daukala, Oialumen egiten zuna baki zer dan? Ez. Bi hankak zabaldu, eta ahoarekin lurrean zauden txamponak jasotzen zizkian. Hori ez dik, edo zinek egiten hori. Bai, Eskuak... Ba, eskuekin ikutu gabe lurra bai. Eskuekin lurrik ikutu gabe? Hori txiklearen baino zailagoa duk. Zaila. Oño. Bueno, Aimar, superra izango aiz, baina pixka zirikatu beharra zeukeat. Ba, pentsatzen, Ainona izan da. Izar bat izan da. Igeldoko harriarekin ez aldaukakor arantza bat barruan. Ba, bazegat. Eta noiz bat atera beharko dupa? Ata egoit. Bai? Bueno, poz ematen didak. Noiz ez izan, Bueno, vale. Poz ematen didak. Bueno, beste apustu horrena ez du kukatuko, erreziliko arkaitzen kontra egindakoa, hemen txezago gainera, eta ez du kukatuko. Zer izan zen ura, aizkoran, harri jasotzen, eta korrika. Bai, gu izan nuen sozien, junta ginen, hori beste kuarrila jugez, gu egin zaharragok, gu gaztexeo, eta beti hori biltzen ginen ikamikan, da, bueno, sozien elkartu ginen, afari bat uste izala holaxe, eta behaien kuarrilako bi, eta nita beste kuarrilako bat. Eta apustu egin txandal librian, erreziko kaletik atea, nire etxetik pasatzek zelatunea. Hango terrazan bio bola bana egiten duen. Hairi 8 jaso aldi eman, txandal librian motuen turnatze ginen, puntuta motuen jute ginen. Zelatu nahi eta zelatu nahen bikan erdiko moztu. Bi uste iziala, bai bi iziala. Bikan erdiko moztu.
eta galdu egin bai. Nun aterazien aldea? Ba, aldean juten, mendik juten aterazien aldea ondina. Hortego preparo bintxon. Aimar, aspaldian jo alduztu panderorik. Ez? Ba, gaur jo beharko duzu. Horretarako ekarri dugu Xabier Zabale. Aurrera, Zabale! Guazen ikustea. Venga, zuti! Ondo. Etzai gaztu, panderoa jotzen. Ondo. Nerea, Iban, Agurne, Xabier Zabale, eskerrik asko hor gurekin izateatik. Aimar Irigoyen, beha ondaiala, ondo izan, 6 orain kale jiran. Venga. Eskerrik asko Agurne. Kanpaina etortzen da eta jendea trajes jazten den geha, korbata erabiltzen dugu. Uste sistema demokratiko batian beharrezkoak direla, bestela ezingo genituzke konparatu. Fijatzen bazara, kameren atzetik ez dago inor. Gezurrezko kanpainak dira. Hainbeste diru gastatzie kanpaina bat eiteko ez. Askotan balio dute, behin botu emango dizun jendea bea indartzeko eta autoestima igotzeko, ez? Arkaikoa dela, pues, akaso igual bai. Gustura aritu gara, oso gustura ere, Aimar Irigoienekin solasean, baina orain jaun Andreok hitz egin dezagun politikaz. Bueno, hauteskundeak laster izango dira, baina lehenago hauteskunde kanpainak hartuko ditu bazterrak. Ez alditu, jada hartu. Joan Alaseras, Gabon. Baita zuri ere, Xabier, bai urte osoan alderdi politikoak edabideetan ditugu orduero. Baina orain, hauteskunde kanpainari esker, edabidetan ez ezik kale kantoi bakoitzean ere ikusiko ditugu. Zentzuzkoa alda, dirudienez, 21. mende honetan batzuek uste dute, ez dutela kanpaina hauek askotarako balio. Eraginkorrak aldira benetan jendearen botua erakartzeko edota bideratzeko balio aldute, guk hori bi alkateri galdetu diegu. 70% erabakita dauka bere botua. Korromitin hori geruta zentzo gutxiago daukate. Askotan balio dute, behin botua emango dizun jendea bea indartzeko eta autoestima igotzeko, ez? Baina hortik boto gutxi lortzen da. Aldiz, ikusten denik, eta kanpainak etorkizunia begira horti doaz, berezik kalean egon, eta mendira jun edo kalera jatxi, baina joan bertzea herritarrakin zuzenean. Kanpaina politikoik onena 4 urtetako hilbidea dela, ez? Azken finen hori da bizilagunek ikusten dutena, eta hori da azken finen bai herriak hausnartzen duna eta ikusten duna, ez? Gero hemen 15 egunetan saltzea zer egin behar dezun eta esperientzia hori egiteko, aukera hori bai dago. Arkaikoa dela, akaso igual bai. Kanpaina etortzen da eta jendea trajes jazten den geha, korbata erabiltzen dugu eta honelako gauzak, ez? Azken finean, honelako estereotipo horiek mantentzen baldin badia iguale bai, seriotasun puntu bat emateko, ez? Hauteskunde kanpainen eraginkortasunaz ez ezik krisialdei garaietan etikoa ote den baita ere galdetzea zilegia da, azken finean sekulako dirutza gastatzen baita horrelako kanpainetan. Politikariei galdetu diogu eta orain politikagintzan aritzen diren lagunei galdetuko diegu honen inguruan. Kanpaina elektoralak ezinbestekoak baino nik uste sistema demokratiko batian beharrezkoak direla, bestela ezingo genituzke konparatu alderdi politikoen arteko eskaintzak. Komunikabideentzako da frustrazio handia, oso frustrantea da. Ze komunikabideak medio publikoetan, edabide publikoetan jartzen diote kuotak. Zakizema minuto, bakoitzari, segun parlamentoa, eta hori, ze kriterio informatiboa da hori, ze kriterio, ez da kriterio profesionala. Bueno, sofistikatu egin dira kanpaina elektoralak. Garai bateko romantizismo hori egia da, astuta daukagula, baina behar bada uare etzan naturala. Uazan, garai luze batetan, hauteskunde kanpainari gabe bizi izan ginalako, eta segurasko haren antxilan bizi ginalako, ez da? Hasiera batean, jentea ilusioa zuen.
eta jentea freskotasuna ere bai, eta jentea mitinetan eta partze hartzen zuen. Orain ez dira mitineak eta egiten, orain egiten dira prestakuntza kamerak hori gero errepikatzeko. Hauteskunde kanpainak animatzen dituzten kontuen artean ikusgarrienetarikoa famatuena da. Hau da, alderdi politiko baten alde lanean sartzen diren pertsonai ospetsuena eta zer esanik ez bapatean politika gintzan sartzen diren pertsonai hoien adibidea. Badakizue egun hauetan asko hitz egiten ari dela Titin pelotariari buruz, berak Partido Popularrarekin aurkeztzeko erabakia hartu du Logroñoko kirol zinegotzia izateko eta honek era guztietako iritziak sortu ditu. Politikan lan egiten dutenei ze iruditzen zaie adibidez pertsonai ospetsuak mundu horretan sartzea erabakitzen dutenean? Pertsona zintzoa baldin bada, eta kasu honetan berak daukan esperientzia ugaria ikusita, ez? Pelota munduan eta kirol munduan, eta zeo zer esateko eta aportatzeko baldin badoka ongi etorria izan dadila. Alde hortatik nik ikuste detena da prejuizio asko izan direla, Euskal Herrien gaina sortatu izan dira hornelakok, ez? Nire bai pelotari izan dakoa izan naiz, eta nik bai aurrera pausua eman unen, Alderdi Sozialistako kidea izan da aurrera pausua izan unen, bai bizia zen ditun egoera pixkat ez dakit arraroak, ez? Titinen kasuan ere, argi ikusten baldin badu, Logroñon kirolaren alde geuz txukun bat egin dezakela, ongi etorria. Baita ere argi utzita, ze bere adierazpen batzuk entzun dituen esanaz, Logroñon sartzen zala, baina bera atzala politikan sartzen, baizik eta kirola egiteko sartzen zala. Ez, beha sartzen da argita garbi politikan. Ze politika egitea da, eguneroko herrigintza egitea. Hau ikusita ematen du herria ez dagoela oso prest, kanpaina haundi hoiek jasateko behintzat hori da kalera ateratzerakoan guk somatu duguna. Hainbeste diru gastatzie kanpaina bat eiteko, ez, gainare oindaun krisisekin, ez da, niretzako ez da la ondo zehain den. Oto aldatzeko balio dute? Batzu igual bai. Baina beste batzui batez desbego. Zuri interesatzen zaizkizu kanpaina politikoak? Batez, momentun batez. Ez dakit enteratu zaren Titin, orain politikan sartu dela, Partido Popularrean Logroñon. Ez zuri pertsonai famatuak politikan sartzeak, iruditzen zaizu tiroia daukala, horrek lagundu dezakela? Ni pentsatzen du behitz. Pelota saleak eta tintxinen segidor bat emat, dudari gabe arrastratu gula, pentsatzen du behitz. La pelota egon nadan, horrek, jendia, karratu gu. Claro. Tintine rioan jogatza honin, jende gizokuta, pateorik uste. Zein da zuen iritzea, Jaun Andreok, 21. mendean kanpaina politikoak soberan? Hauxe da gure gaurko galdera. Titina aipatu dugunez, gogorarazi nahi dizuet, datorren igandean Bilboko Bizkaia pilotaleku berri eta ederrean izango den final handirako bi sarrera, kantxako bi sarrera bikaino horietakoak, preziatu horietakoak baditugula. Eta gure sare sozialak erabilditzakezue horretarako, Facebook edo Twitter edo bestela berriz SMS bat bidali. Ani idatzi, gero tartetxoa utzi, zuen ustez irabazle izango den bikotea jarri, eta bidali 2530 horixe da egin behar duzuena. Baina zentra gaitezen gaurko gai horretan. Hauteskundeak hurbil eta kanpaina ofiziala gain gainean. Eta horri buruz hitz egiteko bildu zaizkigun eleketariak onoko hauexek dira. Eider Alkorta, politologoa, Gabon. Gabon. Juan Mari Juaristi, zuzenbidean lizentziaduna, ongi etorri, Juan Mari. Eskerrik asko, Gabon. Inigo Asensio, kazetaria, Gabon. Gabon, Xavier. Eta Martin Barriuso, filosofoa, Gabon eta ongi etorri. Beno, eleketariok, kanpainak oso boto gutxiren norabidea aldatzen baldin badu, zertarako mitinak, iragarkiak, Juan Mari. Zertarako, bakoitza daukan onena, alik eta boto gehien biltzeko helburuarekin. Naiz eta kopuru txikia aldatu, egia da, 105, 110 esate dutela ditu guztiak aldatzen dela, baina 105 edo 110aren gora bera, hauteskunde irabazi edo galdu. Aulki batzuk gehiago edo gutxiago. Eta kanpaina azken batean da alderdi bakoitzak eskaintzen duena merkaturatzea, eta ezinbestekoa da, zu merkatu hortan ez pasaude beste batek hartuko du zure lekua. Eta kanpaina batzuk oso eraginkorrak izan dira, etortzeizki burura esate baterako, 2000 bateko maiatzaren 13 inok uste zuenean Ibarretxeko eta 13 atera zituen ura,
edo eta 2004ko martxoaren 11ko atentatu ankerraien ondoren aznarrek ezurra esan eta zenolako buelkoa eman zen, eta kanpainak balio izaten dute, horretarako. Beraz, eraginkorrak dira, beste kontua da, beste erabatea egin daitezkela ala ez, baina ni kanpainak egitearen aldekoa naiz, formatuak eta hori da, eta beharrezkoa iruditzei gainera, gizarte heldu batentzat beharrezkoa. Martin, zer deritzo zuzuk? Nik uste dut kanpaina beharrezkoa direla, problema da, kanpaina horietan agintzen diren programa horiek betetzen espadira gero, ez daukagula inolako garantiarik edo kontrol biderik, ez? Imagina dezagun, etxeko komunitateak kudeatzeko, denok ezagutzen dugun etxeko blokea, debekatuta dagoela zuzeneko gestioa eta derrigorrezkoa dela 8 edo 10 enpresaren artean aukeratzea, enpresa horiek dato zeuren ofertak ginez, begira, igogailua jarriko dugu eta hau eta beste egingo dugu. Derrigorrezkoa da 4 urtetan zehar pagatzea, baina gero igogailua egiten espada, edo igogailuaren ordez ez daki zer, edo berandu egiten bada, ez dauka inolako penalizaziorik, eta daukagun aukera bakarra da 4 urte beranduago horien arteko beste enpresa bat aukeratzea. Hori ez genuke normaltzat hartuko. Hau da, konsumo alorrean produktuak, zerbitzuak eta eskaintzen direnean, hor prospektoan edo etiketan esaten dena betetzea eskatzen dugu. Alderdi politikoen kasuan ez dago horrelakorik, pertsona bat edo alderdi bat boterera hel daiteke eta esan duenaren kontrakoa egin, eta ez dauka inolako zigorrik 4 urte beranduago arte, eta hala eta guzti aukerak oso mugatua dira. Beraz, nik uste kanpainak beharrezkoa diela, baina benetako demokrazia batean hor agintzen dena beteko dela segurtatzeko mekanismoren bat beharko da, bestela utxalak dira. Eider, zu alde ala kontra eta zergatik? Ni hauteskunde kanpainan alde nao, igual gaur egun egiten dien moduan formato tradizionala edo diru kantitateen ingurun, ez da bide basa baldu daiteke ez da, finantziazioen inguruen. Baina zertako balio du jendie mobilizatzeko, konbentzitua denak gehiago konbentzitzeko, eta kasu batzutan baita ere, nolabait dudan daudenak edo abstentziun poltza hori mugitzeko, ez? Eta Juan Mari komentatu moduen, egia da zifrak, konbersioik ez da amaten orokorrien, baino botu gutxi batzuk ikur politiko edo kolore bat aldo dezakete, ez? Horren ondotiken, eta realistak izan da nola alderdi politikoek jarraitu egingo deben sistema politiko honen zentralitate edo mantentzen beharrezkotza jotzitut momentu enten. Inigo? Hain botu gutxi mugitzeko, hainbesteko kostu haute duten edo eki beharko luketen hori da nire kezka, ez? Beharrezkoak gote diren hor dira eta egon beharko lukete edo egongo dira hainbat urtetan, baina egia da boto zenbaki murritza mugitzen dutela eta gainera, ez dakit horien artean zenbat den kanpainaren eraginez mugitutako, ez den aipatzen zen Juan Marik, 11M atentatuaren ostean, aznarren hitzak eta egia da, baina horrelako garantzia balin badu, agian kanpaina guztia soberan zegoen, eta hori kanpaina baino gehiago krisiaren gestioan sargen ezak ez da. Aurretik egindako kanpaina horrelako ekimen batek edo horrelako ekintza batek aldatu badu, horrek agian agirian uzten du kanpainaren baliogabetasuna edo gutxinez horren inguruan ditudun zalantzak. Gaur egun bizi dugun krisi gorri honetan, Juan Mari, kanpainan hainbeste diru xautzea bidezkoa da? Ez, inolaz ere, hainbeste egia da, gero lortutako botoenkin estadutikan jasotzen dutenarekin, askok ere dirutzak jasotzen dituztela, ez da? Baina ez iruditzen hori gaur zentzuzkoa denik. Ez gaur eta ez egoera oparoan ere. Baina hor badago baita adibidez, Madriden edo horre zezen plazetan eta egiten dituztenean horrelako indar erakusketa. Hori bera da marketingaren ezagorren nagusienetako. Baina hemen ere egiten dira. Hemen ere, bai. Eta alderdi bakoitzak zezen plaza izan beharrean belodromoa igual izango da, baina... Bai, hori da. Azken batean indar erakusketa bat. Mezua ez ezik, bera atzetik zenbat jarraitzaile ditudan. Eta hori da jendeak ikusi dezan. Eta hor egiten dira gehiagikeriak. Egia da. Eta baita ere egia da, alderdi politikoengan fokoa gehiagi jarrita dagoela, herri ordezkariak izanik protagonismoa askotan neurrizkanpoko ere badutelako, herri honen gidaritza, herri guztien gidaritza politikoen eskutik etortzen delako sarri askotan, eta foko gehiagi jartzen da hoiengan, eta beste zenbait gizarteko estamentuei barkatzaiena politikoi etzaile barkatzen, baina ikusi dituzten baki batzuk. Eta euroak 10 milioika gastatzea 2011 urtean
milioika pertsonek bizi duten egoera eta beste milioikak etorkizuna zalantzaz betea aurkitzen duten unean, ez da oso zuzena eta etikoa. Piskat apalxiago beharko lukete izan. Arantzazu Zugazti harago doa. Gaur egun ikusten dut ez dela ondo begiratua izango, hemendik aurrera astera dijoan kanpaina elektoralioetan diru asko gastatzen duen alderdi politikoa, hor nik usten dut jendea segituan fijatuko dela, eta beraz krisia onerako etorri ote dan edo, hor begiratu dezakegu pixka bat, beste puntu bat partidu politikoak edo alderdi politikoak neurtuak izango direnak, ez da. Facebook, Twitter, YouTube, sare sozial eta baliabide teknologiko guztiak erabiltzen dituzte gaurko hautagaiek, Martin. Eta baliabide horiek, denon eskura daude, askoz demokratikoagoak badira, alde hortatik, merkeagoak badira. Eraginkorrak ere bai? Bai, ni uste dut badirela, beste mesua zabaltzeko beste modua da. Ni harritzen nagoena da, mesua komunikatzeko egiten den alegin teknologiko berritzaile hori zergatik ez dan ematen parte hartzean. Hau da, beste herrialde batzuetan badaukate boska elektronikoa, Brasilen adibidez mapiko urte daramate sistema horrekin, horrek ikaragarri merketzen du boska sistema, boska prozesua, eta momentu honetan posible litzateke hitzetik hortzera referendumak eta galdeketak eitea. Nik esate baterako ez dut ulertzen nola den posible pentsio sistema goitik bera erreformatzea populazioaren gutxiengo bat ordezkatzen duten agente batzuen arteko negoziaketaren ondorioz. Oda, nik uste dut olako gauza importanteak denon artean boskatu behar ditugula, boskatzeko eta zuzenean parte hartzeko aukera gehiago daukagun neurrian programek zentzu gutxiago daukate, azken finean programak hor daude, beraiek erabakitzen dutelako gure partez, eta hau demokrazia baino, nire ustez, alderdikrazia delako, hau da, erabakiko duena aukeratzen dugu, baina eguneroko erabakietan ez daukagu inolako aukerarik parte hartzeko, eta orduan nik alegin hori eskertuko nuke, esate baterako, demokrazia parte hartzailea bermatzeko, diru gutxiago gastatu kanpainan eta diru gehiago gastatu herriari hitza ematen. Azken finean, gaur egun daukagun sistema demokratikoa 18. mendean sortu zen, 19. mendean garatu, garai hartan gehienak analfabetoak ziren, emakumeek ez zuten boskatzen, aberatzek bakarrik boskatzen zuten herrialde gehienetan, eta hori moldatu behar da. Orain herriak badu tresna gehiago, kultural eta sozial gehiago benetako demokrazia izateko, eta inoiz baino urrunago gaude demokrazia zuzenetik. Orduan, nik alegin hori eskertzen dut, baina parte hartze aldetik eskertuko nuke batez. Nik adibidez Facebooken ez daukat profilik, Twitterren ere ez daukat inolako gogorik. Era bat atzeratuta zaude, Martin. Ez, nik izan nuen, gero irakurri nuen hor jabego intelektualaz daukaten politika, privazitateaz daukaten politika eta barta, iruditu zitzaidan, abuso utza sala hori, eta ez dut ulertzen nola ardezakeen olako enpresa pribatu batek sortutako sistema, nola ardezakeen olako protagonismoa kontu publikoetan. Adibidez, lehen ari ginen kotxean komentatzen, Ekuadorreko gobernua korrearen aurkako kolpe saioa egon zenean, salbuespen egoera Twitterren bidez iragarri zuen. Hori iruditzen zaian niri surrealismoaren zera, ez? Bai, ondo dago hori, baina sort dezagun sistema publiko eta benetan parte hartzaile bat, eta ez enpresa pribatu batek sortutakoa. Eider, estatu batuetan ere aurre kanpaina hasi dela esan dezakegu, eta orain 4 urte bezala, lehendabiziko kolpea bideo baten bitartez eman du Obamak. Zuri zer iruditzen zaizkizu bide berri hauek? Niri oso ondo, baina osagarri moduen ez, sare sozialan garantzia ez dena ikendu, eta baina maksima ere sare sozialin ez bazaude ez existitzen, ez dakit, ez? Kuestioa igual iritsa daitezkela botu emaile potentzial batzutara, adintarte batetan igual politika klasikoekin edo ez dana iristen, ez? Hori batetik, eta gero parte hartzien inguruen, zer interaktibo da baita ere, ez da berdin emitin batea jun eta entzule izatea mugatzea edo aurkezten da batekin nolabaiteko komunikazio izati, ez? Eta Obaman aurreko kanpainan iraultza bat izan zen. Ez igual sare sozialak, baina bai interneten bidez zintzutun kanpainak, YouTubeko bideoek, nik jarraitu neuen eta kriston kanpaina interesanti irutu zitzaiten, ez? Claro, que estatu batutan ezin da konparau hemen dakagun kultura politikoekin. Beste batzuetan, herritarrengana hurbiltzen dira politikariak kanpaina garaian dabiltzala ere bai.
gainerako herritarrak bezalakoak direla frogatuen airik, alegia rockzaleak, inauterietan mozorrotzen direnak. Inigo, zer iruditzen zaizu zuri xumetze hori? Ez dakit egiazko ote den, ez? Garai hauetako xumetzeak, edo justu kontrako, ez? Garai hauetan trajea eta korbata jartzen duten honak, ez? Gezurrezko garaiak direla esango nuketan, ni hor eban dator Martinekin, ez? Alderdikraziak edo partitokrazia delakoak, ez? Horixe duela, ez? Azkenean alderdi politikoen menpe garela, kanpainak eurek diseinatu, eurek bota, eta badirudi interesa hondienara kanpainengan haiek dutela, ezta? Eta horri aldatzeko inungo joerarik balego, garbi dago alderdi politikoen menpe garela hori ere aldatzeko. Eta eurek interesatu hondienak izan da ez dutela horretarako inungo joerarik izango. Beraz, mozorrenara itzulita, broma hutsa ez, inungo garrantziarik hartzen ez duen zerbain ere ustez, bai xumetzeak eta bai bapatian trajea eta korbata jartzeak ez garai hauetan ematen direnak. Baina bai dagianik eskatzen dauena benetan kanpainen aurka edo kanpainak aldatzeko joerarik egon beharko balu, daiko egoera kaskarrean garela horretarako, ez? Alderdi politikoek kontrolatzen duten sistema demokratikoan edo partitokrazian alegia, alderdikrazian, aldaketa horiek oso nekez emango direla, eta etorkizunean ere, modernizazioa, euren irudiaren modernizazioaren pare izango dela. Orain Facebooken gaude, orain bideo bidez egiten dugu, eta Obamak indar askoz eta txukun egin zuen bezala dola urte, orain ere horretarako joerak izango ditu, baina joera guzti horiek politikarien mesedetan, eta nire ustez herriaren mesedetan, herritarron mesedetan ez direla egiten horrek eskatzen. Xumetzeari buruz, xumetzea batzuk xumetu beharra daukate, baina politikara dedikatzen diran gehientsuenak, herri honetan behintzat gehientsuenak, jende xumea da. Jende zintzoa da, gehientsuenak. Elitean egon daitezke batzuk, baina bere borondatez eta herriaren zerbitzura, hemen milaka eta milaka pertsona urte askotan aritu dira duten honena ematen. Hori ere politika da, eta politikan gintzan. Beste kontua da, gero, kanpotik ditorretako modak direla medio, edo eta komunikabideek eragin da, ze politikoek kontrol bat badute gauza batzuen gan, baina komunikabideek ezartzen dituzte beste baldintzak eta beste arauak. Komunikabide bat zuzenean sartzen denean eta argi gorria pizten denean, orduan hizketan ari zeren guztia alde batera utzi eta mezu zehaz bat, 20 segundotako pildora sartu behar dezu. Eta beste hainbat gauzetan ere berdin, ez? Orduan, komunikabideek ere behartzen dute eta komunikabideek norabide ideologiko zehatz bat daukate, bere bezeroi begira, eta hori dira benetan kosto latzenak, komunikabideetan propaganda egitearena. Boto elektronikoa eta gauza denak, bai, hemen saiakera egin dira, oindikan bildurrak daude, eta ni Facebook, Twitter eta guztia dudanak, horra oindikan gera daiteke gizartearen zati handi bat, adin batetik gora dagoena, esparroetatik kanpo geldituko litzateke, beraz, horiek ere oindikan tentu zibiligarreko kontua dira. Espainian aurpegi ezagunen presentzia gero eta maizago gertatzen da, hauteskunde kanpainetan, eta titin hirugarrena pilotariarena dugu, adibide hurbiletako bat, Peperen zerrendetan joango da Logroñoko udalerako. Helburua kirol zinegotzi izatea. Zer iruditzen zaizue? Lehengo igandean erabaki horren berri eman ondorengo lehenbiziko partida jokatu zuen Bilboko Bizkaia pilotalekua gainezka zela eta sakea ateratzera zijoan bakoitzean txistuak entzun behar izan zituen. Zuri, Juan Mari, zer iruditzen zaizu? Txistu egitea gezki. Gezki, izanik dan lehikukoa, jakina, han ezingo dio eskatu abertzale izatea. Abertzale izango da espainola. Eider, bere herrikoa. Zuri zer iruditzen zaizu bere erabakia eta jendearen erreakzioa? Nik uste duten aske izan behar dutela alderdi batean edo bestean sartzeko, berak sandu bere enpresarekin hitz egin dola, eta bere kirolekintza ez badu oztopatzen, ez diotela inongo arazorik jarri. Eta nik uste horrela ulertu behar dugula. Gero titinen jarraitzaile batzui ez gustatzea edo gutxigo, zilegi, baina txistuka jardutea edo horrelako berak zait frontoi eta etortzeko zehari izatea ez zait ondo iruditzen. Martin? Nire ustez eskubide osoa dauka, eta politika ez da politikaren profesionalen esklusiba izan behar, baina era berean nire ustez honek erakusten du ze puntutaraino politika marketing bihurtu den, marketingarekin ze lotuta dagoen. Azken finean,
nik lehen egiten nuen paralelismo hori, gestio enpresak edo olako gestoria baten antzekoa dira, zerbitzu enpresak dira neurri handi batean alderdiak. Problema da, alor askotan, erakunde religiosoen antzeko tratamendua daukatela eta nolabaiteko mistizismo haien inguruan, baina nire ustez politika gero eta prosaikoagoa da, gaur egun eskaintzen zaizkigun aukera diferenteen arteko ezberdintasunak arlo askotan ikuste ezinak dira, eta orduan hori marketingera jotzen da, publizitatean egindan prozesu bera, ez? Edukia baino azala da importantena, sentimenduak mugitzea, storytelling delako hori, hau da, historio bat kontatuko izut, naiz eta denok alegiazko zerbait dela jakin aurretiaz, eta orduan, sedukzio prozesu bat da, azken finean, erabakitze prozesu errazional bat baino. Eta, titin eta bestelakoak horrelako izarrak sartzea hor, nire ustez, benetako protagonismo emateko baino, marketing operazioa dira. Eskubide osoa dauka, baina, erakusten du zen nolako demokrazia. Beste erremediorik baute dago. Izan ere, gutako bakoitzak egunero 5.000 inpaktu publizitario entzuten baldin baitugu gore egunero bizitzan, jakitzen genetik oberatzen gehan bitartean 5.000 inpaktu baldin baduzkagu, eta informazioan gizartean bizirik milaka albiste ezberdin eta mezu nola sartu, nola helerazi gizartearen gehiengo bati. Gero eta gizarte komplejoago honetan, mezuak gero eta simpleago dihoazte. Publizitatearen araua jarraituz, jendeari pildorazo hori, pastillazo hori iristeko. Inigo, zu kirol emankizunen iresle borrokatua zara, pentsatzen dut lehengo igandeko ere ikusiko zenuela, zen olako sentimenak eragintzizkizun titinek 22 aldiz txistuak entzun beharrak? Onartu beharra daukat tristura sortu zidala, ni kirol ikuskizunen irensle eta titinen miresle naizelako, eta gainera pilotari handia, nire pilotari, kutxunena izan delako, ez? Eta, joan izatzen moduan, ezin eskatuko diogu berari Euskal Abertzale izango denik, ez? Beraz, ulergarria da bere erabakia, ulergarria norbaitik gaizki iruditzea, eta txistuak anekdotak iran utziko ditugu, baina gira niretzat, penagarri izan zela, ez? Mine eman zidan horri batean, egia da titin erabaki horrekin adosago edo ezain ados egon daitekela jendea, baina ez da lehenengo kirolaria, ez lehen kirolari euskalduna, ez lehen futbolaria, ez lehen txirrindularia. Ez lehen pilotaria ere. Ez lehen pilotaria ere, hori da, hainbat udaletan, kirol zinegotzi bihurtu dena. Kontua da, badirudi, euskal kulturari hain gertutik helduta dagoen kirol honi eta pilotari, alderdi popularrekin bat egiten duen pilotari bat aurkitzea, hainbat sentimenetan mingarri esan daitekela, eta hori ulertu behar. Lehen Juan Marik esan duena entzun duzu, herritar xumeak direla azken batean gure politikoak, gure mailako politikoak. Zuk sinesten alduzu, Inigo, labur-labur, politiko profesionalen zintzotasunean? Bai, batzuenean, baina nek sinistuko dugu denen zintzotasun horretan egunero ikusten ditugun berriak kontuan izan da, ez? Zintzotasunik izango da, ziur, eta egia da Euskal Herrian xume-xume lanean asko direla, baina politikariak guztiak dira Euskal Herrian, Espainian, Europan, Europar Batasunean, edo Europar Parlamentoan markatu gertaturikoa ere duela egun gutxi, horren adibide garbia dugu, eta haiek lan eginez baino euren dieta kobratzeko keinu egin zuten, euren hegaldi horiek turista klasean egiteko nahiko lan, eta zintzotasuna bai, agian erosuegi biziote diren eta gure garaira egokitzeko behar gehiago behar luketen. Eider, hurbiltzeko herritarrengana hurbildu nahirik emandako urratsak aipatu ditugu lehen, rock zaleak direla esan, ez da nolako kamiseta jantzi, kontxan bainatu, horrelako ekintzak, baina orain Inigok aipatu duen horrek ez aldituzte gugandik erabat urruntzen. Denoi hainbesteko ahalegina eskatzen zaigun garai honetan, gainerako lurtarrokin batera hegaldietan ez dutela joan nahi erabakitzeak, beraien soldatak izoztu nahi ez izateak, ez aldut distantzia handitzen. Nik uste lehenko kontu honekin demagogia pilo bat egiten dela, eta modan daola politikoei kontrako olako irainak egiteaz. Eta nik uste sagar ustelak badaudela, beste leku pilo batetan bezala. Baina gehiengoz onartu da. Bai, baina nik uste Europako Parlamentu hori eta Europan,
retiro dorao edo beste batzuk pixkat eszenatik entzeko bidaltzaitu zenin, Europako Parlamentuko politikia ez nuke benetako politikekin edo errealakin nahaztuko, ez? Eta askotan politika zitzaiten deunen nahi eliteaz edo legebiltzark da, baina gero herrietan daukagu egunero musutruk, lanean nahi da jende pilo bat, eta zinegotziak ere politikariak dira, eta doainik haidian alkateak ere politikariak dira, ez? Piskat egun nahiko nuke, aldeko botu bat edo, bai profesional modun edo bai bolondrez modun, zintzoa idien guztien alde. Baina Europatik etorri den hori, ez zaizu mingarri gertatu zeuri? Bai, mingarri eta lotzagarri. Eta areta lotzagarri jo irutu zait, adibidez peso eta upedak gero botu aldatzie, hori ja patetiko irutu zait. Osa, uste, hobeto dela gaizki geratze eta punto, baina koherente, eta ez gero jendien reakzio batiken edo aldaketa faltzu hori emati, Bai, beira, nik politikari profesional pila bat ezautut, eta argi dago, denetarikoa dagoela. Eta egia esan, nire ustez, politikari gehienek lan pila bat egite dute. Nik ezagutu ditudanak, Behar bada egongo dira talde parlamentarioen arabera eta nik uste dut oso diferentea dela udal batean egotea eta arlo konkreto batez arduratzea. Hor, askoz gestio zuzenagoa dago, kontaktu zuzenagoa jendearekin, eta benetan jakin daiteke zertaz ari zaren. Baina nik, hor Espainiako parlamentarioen baten despatxoan egon naiz eta Europako parlamentuan ere bai, eta ikuste dituzu arle batetik bestera korrika, orain bosketa badaukat, orain 5 minutu elkarrizketa bat, gero mintegi badago eta horre agurra ingot eta gero kolaboratzaile bat geldituko da, eta argi dago ez direla kapaz guzti hori manejatzeko, uste ezagun gezur hori. Superman izatea eskatzen diegu, ezin dira ailegatu, gure partez erabaki behar dute korrika eta askotan oinarririk gabe, alda dezagun sistemaz, gehiegi exijitzen zaie eta behar bada eskatu altzaiena baino gehiago. Nik sinisten dute politikoen gehiengoa zintzoa dela, elitean daudenak ere bai, ustela badaude, noski, dudarik ez, baina politika bezain sektore ustelak edozein ikutuko baenu berdintxu leudeke, azkenean gizarteko eredua. Adibidez, momentu honetan, banketxeko arduradunek azkeneko urteta ematen ari diren irudia askoz ere gogorrago, askoz ere ankerrago, askoz ere onartezinagoa, eta hor da biltza hondikan gaina, arro eta gaina erakusten zer egin behar duten, da beste guztiak erreko estatu behar dutela, eta bera egondikan izanik arduradun nagusienetako batzuk, baina ikutu zina dira. Politiko baino askoz kulpa gehiago dutenak ere badaude orduan. Bueno, olakoak adibideak Europa Parlamentukoak eta errealidetik kanpo dauden politikoen adibidea dira, noski, eta lupa nola handia jartzen diegun, eta tartin behin merezi dutela bizkarreko bat, hori ere bai. Baina jongo gaineke judikaturara, jongo gaineke kirolaren mundura, jongo gaineke industriara, jongo gaineke bankara, jongo gaineke mundu arteko merkataritza guneetara, jongo gaineke eozen likutara, tentazioaren inguruan dabilenak, oroar, gehientxuna tentaziotik gelditzen dira, baina batzuk eroriken dira, politikoak, lupa hundiakin. Eta beste askok ere bai, ni politikan eliteakoa izan naiz, eta, nik izautzen dituan gehientxuna atikan, nik defenditu egiten ditut. Bueno, besterik gabe jakin egin behar dugu, norentzat izango diren datorren igandeko final handirako bi sarrera preziatu horiek. Gipuzkoako Goierrin geratu dira, Idia Zabalen hain justu ere SMS baten bitartez jokatu du eta irabazi Josune Alberdik. Josune, zorionak, zuretzat bi sarrerak. Beno, bi sarrera horiek lortzeko ahaleginean mezuetako asko Facebook eta Twitter sareen bitartez iritsi zaizkigu, eta gauza bera eskatu nahi dizuegu aurrerantzean ere. Bi sare horien bitartez anitzelen parte ardezazuen, hain justu. Duela 30 urte, Jesus Mari Zamorak Xixongo El Molinon zelaian sartu zuen gol historikoa gogoratuko dugu gaur 15, eta zuei eskatu nahi dizkizuegu, Realaren garaipen historikoarekin lotutako irudiak, argazkiak, dituzuen oroitzapenak, daukazuena edo nahi duzuena bidali ezaguzue mesedez Facebook eta Twitter bidez. Gaur 15 horri buruz arituko gara eta. Zuen partaidetza saritzeko, asteburu bat zozkatuko dugu, landetxe eder batean bi lagunentzat, bi gau gosari eta guzti. Nekaturren eskaintza aparta.
Inigo, Martin, Juan Mari, Eider, eskerrik asko gaur anitzelen izateagatik, eskerrik asko Oñatitik eta Errezildik etorri zaigun publikoari. Eta esker mila bereziki beti bezala zuei zintzo demonio astea joan eta astea etorri hor leialki egoten zareten hoi. Datorren astean, ostegun saindu, ez da anitzele saiorik izanen, gaur 15 itzuliko gara, gainera saioa pixka bat antzaldatuta, eta gonbidatua asko maite dugun lagun bat izango dugu. Claudio Landa injustu ere, plazer baduzue, orduan izango dugu berriz elkarren berri. Bien bitartean, izan un saio!